Gaur, Oñatira etorri gare Mirari Malbadikin egoteko. Ulma taldeko erizaina izatiaz gain, Bubake Bizau proiektuan parte hartzen dau. Bertan, profesional talde batek bolondrez kataratak operetan ditzu. Proiektuan inguruan gehiago jakiteko berekin egon gare. Kaixo, Mirari, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, aurten 3. espantzare Bubake Bizau proiektura, ezagutzen ez dauen horreintzat, zer da zuen proiektua? Bueno, gure proiektua da Euskal Herrian bizizian Bizauko jentia eta Kopera Euskadik sortu ebein lantalde bat. Eta bertan eusen 3 espezialidade ezberdinak, zirugia generala, ginekologia eta oftalmologia. Orduan euren helburua zen, Bizau oso herrialde pobrea danez, laguntza eskaintzean eta zirugia egitera. Orduan 2019tik 2019ra joan zian eta hasi zian zirugiatan. Gertatzen dena da guk oftalmologia aldetik, guk joaten ga kataratak operatzea. Orduan, material asko bia da, erabilita botaten da material asko. Orduan, gauza asko hemendik eraman biharria, biharrak 3 espezialidadetan oso ezberdina zianez, erabaki izan pandemia eta gero banatzea, eta orduan beste ospital batea hasi ginen joaten. Ospital Simao Mendez, Bizau bertan. Orduan zu bertan egon zara, Simao Mendez ospitalian. Bai, eta gure proiektua niri ondala 3 urte ditu noztain, lehen joaten zan erizainak ezin nibelako joan, eta aber animoko nintzen. Eta buelta batzuk emunda gero eta ardura batzuk hartuta gero, joan nintzen, eta gure lana da katarata bilaterala dakon jentiak, hau da, itzu dagoen jentia, aukera mutera operau, begi bat, bentsat, eta ikusteko aukeri aukitzeko. Zein da zuen egunerokotasuna? Horri pasetan dituzue gutxi gora bera aste bete, bertan zasiela ez? Eltzezaren egunetik bukaeraraino, zein da zuen egunerokoa? Gu heltzen gaienean, jakinan ospitalian berez dauz modulo bat oftalmologiana, baina dauz sala bat utzik. Orduan, guk handaku material dana, lehenengo gunean, joan, dana montau, martxan jarri, hemendik erbandako mikroskopikua, fakua, esterilizaiteko materialak makina, kamila hori dana montau, material danatara, eta lehenengo gunean jartzen ga martxan konsultak egiten. Aurretik handaku hango pertsonalak, hango langileak, laguntzen duzkuna pitimat aukera egiten, eurak urtean ziar ikusten dagoen pazientiekin kataratakonak, jartzen duzko guri listan, eta horrendako hasten gara bintzat asteko lain lista batekin. Eta horrekin egiten du konsulta pasau eta ikusi, honek katarata bilaterala dako, hau, operau ingu, eta lista bat egiten du. Beste aldetik hasten gara dana montau, eta bigarren egunean hasten da zirugia. Zirugia da jaiki, eta gure artean, bere zara joaten gara. Lau oftalmologo, anestesista bat, erizain bat, eta halkoneko ingeniero bat. Makinak puesta a punto ipintzeko eta osein arazo daula laguntzeko. Suposatzen dut, bertako ospitalekoek be laguntzen ibiliko diela, hizkuntza aldetik hor badago oztopa handi bat. Bai, hori da. Eurak portugues egiten dago eber, portuguesan kriollo da, baina herrialdeko jente asko tortzen da, eta dako euran hizkuntza, badala fula, eta, ezberdinak ez ditxegonak ezagutzen. Tatara kontuak, hizkuntzakin ezin josunean komunikau askotan da gestuekin, eta gestuekin ezin josu segitzu dauz. Horren askotan da, eskutik heldu, mugitu, zugurozun lekura, eta horren gure egunekotasunua, goizian daku ekizirugia programauta, eta azten gara lanian, bukatzen du nian, bazkaltzen du ordu erditxo baten, eta berriz atzalian. Eta, bai gurak honek esatea, hango kataratak eta hemengo kataratak ez dakoila zerikusirik. Eta suposatzen dut, hango ezerk ez dakoila zerikusirik hemengo egoerakin, ez? Zeintzu die topatzen dituzuen olan zailtasun nabarmenenak? Lehenengo joateko zailtasun nabarmena da diru laguntza. Guk hemendik eraman biu material dana, orduan urtean ziar, goiaz ate joka, bai enpresatara, bai erakunde ezberdinetara, diru laguntza bila. Zuek bolondrez itxen duzue lana? Gu bolondrez ez du ezer kobraiten eta joaten gara gure oporregunetatik. Eta orduan urte osoa pasetan duzu aparte lanian apur batez, proiektu honetan laguntzeko behar duzuen diru laguntza, material eta horren danan bila. Dana. Pertsonek bebai, euren doaitzakin leikie ez da, pertsona munduen eta enpresak bebai. Hori da, bi aldetatik elkarlana dau eta hori da. Ze izango zutzasun ara olako proiektuetan parte hartzen dauen jentia edo babestu nahi dauen jentia, ez?
zein geike? Jo, aunque sea askon gutxixa gurtzako asko da, ordan jo, guk adibidez badaku webgune batzuk, badaku Instagramen guk egiten duen lanak, ikusi eta albuzue kolaborau, eskertuta, oso eskertuta. Suposatzen dut bai, anbizio zuen egoeran ostian tripak nahaztuta zelan bueltatzen zari ona. Ze gogokin, ze sentsazioekin? Galdera ona, posik, inozun lanatik, beste alde batetik zatoz eta zauz piti bat gazigoso sensazioakin, zehan lan asko dagoiteko, lehenengo gunetan dakotzu buruan nitxiozun jentia, lista esperan gelitu dana, ze, klaro, gu azkenengo gunean fango jasenean, dana batzen gabitz eta handio jentia dau. Eta esatezatzu, urrengo urteako, eta gisa esan dana konforme dauz, ez dako beste aukerarik. Zeurak dator jentia ezin jauena ordaindu, bai. Osasun pribatua dagoan, ez? Bai, han ez da, osasun publikorik ez da ordan, dana ordaindu bida. Ordan guk emutun da aukera, ez dakona... Doainik. Ez dakona aukerari, entzak gurean atorri eta eitera. Eta suposatzen dut esan duzu lehen hizkuntza, ez duzu menperatzen, baina ikusten dauen lehenengo momentu hori ez, itxu egon da pertsona batek, suposatzen dut ordan ulertzen dela edo zelakoa da momentu hori. Etorri jendea bilurrez, euran aukera bakarra gara eta bilurrez datoz, aber ze pasauko dan, eta gero urrengo gunean partxiak kendu eta lehenengo sensazio hortan, aurpegizazia aldatzen da. Irrifarre bat, postasuna, besarkadak, eta horrekin mutotzu, imaginau, atza joateko gogua eta jarraitzeko eta dana, bai. Orduan, suposatzen dut aurten gogotxu jarraitzen duzula proiektu honetan parte hartzen jarraitzeko. Eta gero urtero ez da berdina, adibidez aurten operau du bostume. Bostume horretatik, biz iruzian katarata bilaterala, jaixokera zeukainak, eta orduan horrekitzu zen. Aukeria mutera ume bateri 2 urtekoa, 3 urtekoa, 5 urtekoa, kasu horretan gaina egiten du bisak, bi begizak. Aukeria mutera horreiri, ikusteko aukeria eta bizau baten bizitza aurrea eruateko aukeria izatea, ez dago presitxorik, ez? Ez dago, benetan ez ez. Ordan, suposatzen dut, gogotxu aurten proiektura jateko. Aurten pasauxaku, hemendik eroatzen duen material dana, 11 maleta eroan gituan, eta ara jauzan bakarra. Beste zailtasun bat. Hori da, beste zailtasun bat. Ordan, venga, handa momentu oro jaiki eta venga, ze pasaiten da. Hasi ginean, aurrekorteko material atara, zer daku, zer ez, zela organizau, hola xe. Daukotzenakin aurrera inbida, ez da? Bai, lehenengo gunean argin jarra 2 aldez joan zan. Orduan, gudaku frontalak eroaten du, frontalakin, baina aparatajeanak berriz martxan jarri biozu. Lehenengo guna, hasi ginean goizeko 8etan, da bukatu gen gai 11:00. Ordu erdi baten zehozejan, eta... Baina, inarrak hartzen txuzu, posik etorteza eta laneako gogotxo. Eskerrik asko itxen duzun lanagatik, Mirari. Zueri. Eta eskerrik asko mundako informazioa lanagatik. Guranean eskertzea, diru laguntza munduzkoen enpresa danei, bereziki Guruma Fundazioari, familixairi, esfortzu asko egiten dugu euratu bai hemendik, nire lankidia iri, eta zueri aukera mutiarren gure proiektua ezagutzea muteko. Eskerrik asko zueri, Mirari. Zueri, mila esker.